Urtietan ez nuen ulertu, niri 18 urte izango ditut, edo ospitalean maistra nagoela, egunero, umeak ateratzen, oza, ez sartu baino lehen, Cara al Sol kantatzen zuten. Eta ni ordurako ja, bueno, labet, politikan urbilduta nengoen. Eta ni isinik. Moja kan, umiak eta hola, moja hola, eta kantatzen. Sor Ana Maria Lana, Nafarra. Eta urbildu zitzaidan, egun baten, eta zen zean, uri, quiero que sepas una sola cosa. La propiedad privada es lo único instituido por Dios. Eta nintzen txundituta, ez nuen ezer ulertu. Ez nuen ulertzen zer zan nahi zuen, la propiedad privada, zertara zetorren hori, netzako zan fatxaen kontua, eta, no, klar, ezkerraldeko jendeak, hor, irakurketa bat zegoen, baina, bera, zelako fin, oza, bera pentsatu zuen ni zeo zer nintzela, ba hori, 18 urte edo 19 urte ditu dara. Kolegioan nagoela, eskola hortan nagoela, etorri zen inspektorea, inspektorearen bizita. Maistra baten ordezko nago, momentu horretan. Sartzen da inspektorea eta esaten du, arriba España! Eta hume batek dira, abajo la castaña! Inok gilagorik ezerrez. A ver, ustedes, no, es que yo no soy la maestra de aquí. A estos niños hay que enseñar. A ver, niños, cuando se dice arriba España, se contesta arriba. Cuando se dice viva España, se dice viva. A ver, todos, arriba España. Arriba. Hori zan, don Pablo Sánchez, hori, lehenbiziko aldiz ikusen nola. Estilo hortakoa zan.